Gautegi Sartako udala Gabonetako postaleiak eta antolatu du hiru urtetik amabi urtera bitarteko umeentzat. Parte hartzaile bakoitzak bi lan aurkeztu ditzake eta kulturretxean entregatu beharko ditu. Azelenetik barikura bitartean. Leiak eta kategoriaka banatuta dago. A iru eta bost urte bitarteko aurrentzat, B, sei eta sortzi urte bitartekoentzat eta C, bederatzi eta amabi urte bitartekoentzat oso gogoan doguz guztiok errespetatu behar doguzen osasun neurriak. Gabonak desberdinak izango dira, baina jarduera batzuk berme guztiekaz egin daitekez. Gure aurrek gabonak bizitzea merezi dute. Hori da udalean gautegiz arteak udalean lan egiten dugunon helburua eta aur guztiak animatzen ditugu euren irudimena egan utz desaten. Eta gabonetan posta eta honetan parte har dezaten. Horixe, Juan Feliz Naberan gautegi sartako alkateak esandakoa. Aurkezten diren lanek formatu hau errespetatu behar dute. Lanak gutuna sal baten sartu behar dira eta gutuna sal horretan idatzi behar da postalaren leiaketarako dela eta zein kategoriatan parte hartzen duten. gutuna azalean beste gutun azal bat zartu behar da egilaren datuekin izen eta bi abizen eta telefono zenbakia. Entregatzeko epea abenduaren hogeta marrer arte egongo da zabalik eta udaleko zinegotziek erabakiko dute zeintzuk diren postal irabazleak. Sariei daokionez kategoria bakoitzeko irabazleak sari bana jasoko du eta parte hartzaile guztiek oparitxoa jasoko dute.